iskin guztiei atera nahian, albesteko etekina, garbi dagoen lekuan ere, topa daiteke zikina, naiz dena zutik mantendu zedin, egin dudan alegina, bestei lagundu ezina, da haustean nire zina, nor geure gorputz eta arima, goxatzeko gai bagina, zauririk bistan ez baldin badut, zerk eragiten dit mina. Zauririk bistan ez baldin badut, zerk eragiten dit mina. Esperientziak naizta agindu, kolpetara oitzeko, bada garaia hezkuntza eta bizikidetza doitzeko, minari sarri ez da izaten, arrazoirik eskertzeko, noiz daunea barkatzeko, ta aurrera jarraitzeko, sorbalda bana behar genuke, malko lehor bakoitzeko, eta telazko latzapileun bat, zauri zaharrak isteko, eta telazko zapileun bat, zauri zaharrak isteko. Minetik ere ikas dezagun, norberea da aukera, naizta bidean sortu amaika, galera eta galdera, haurdunaldia izan liteke, teoria horren preba, gure bizitza bidera, norbait berria bidera, bietatik nor sortu zen lehenik, mina edota plazera, sufrimendua gozamenaren parekidea ote da, sufrimendua gozamenaren parekidea ote da. Tristuraz eta goibel gaudela, edo nori esatean, beste aldekoak ere minori, hartu oidu besapean, nola saiestu, nola sendatu, dena dago debatean, zazpi pastilla jatean, jada minaren atean, sendagai honik ez denez sartzen, kaxa hain txiki batean, minau denborak senda
hobe guk utzi pakean.